Beri on batekin Ora! Nator zuengana Ora! Jesus paketzua alora etorri da. Ora, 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 gure olentzero ora, ita horretan buena iselita dago ora, arantxasuak eta kapoi bariakin, bian merentatzeko botian duekin, botian duekin. Hartzai buru zuri Antxon eta Peru, Belengo portarera etorri zaizkigu. Sartu dira barena Manuel txogana, presente egin diote hartu metxo bana. Jesus jaio zara, lasterka etorria, bate ematera. Ora, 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 gure olentzero ora, ita hortzetan duela iselita dago ora, arantxasuak eta kapoi bariakin, bian merentatzeko botian duekin. Botian duekin.